eta bere aita Samuel marinerak izango ziren, itsasontzian emango zuten haien bizitza. Joel eta Samuel. Elinor naiz. Joelenen ama Jenny izenekoaren laguna. Duela 10 urte, Jenny utzi zintuzten. Orain, Estocolmen bizi da, Ostotagatan izeneko kalean. Jenny berriro ezkondu da, eta Melbourne plazaren denda batean egiten du lan. Jenny! Non dago Samuel? Inte zegoen eta ospitalera joan zen.